Aupa gaztiok, somos, ni Irene Aguriondo naz, gazte arresatearra, 23 urte ditut, 24 itxeko, eta apurrat nire kontatzea nire historixia inspiratzeko, baina gehien bat zuen historixia sortzeko. Nik 18 urtekin hasi nintzen lidergotza eta ekintzaile karreria ikusten horako zala aukera bat nire talentu guztia martxan jartzeko eta baloratzeko baitxa daukaten beste inteligentzia batzuk ez dira matematikoa eta lingustikoa, igual apurrat baire ikastoran baloratzen jatzakuna eta baitxa proiektu desberdinetan murgiltzia inpaktua sortzeko. Orduan, 18 urtetatik nigaz nire elkartia sortu nahuen, 16 gaztiekin, eta horren arira egonaz proiektu desberdinak garatzen. Eta proiektu bakoitza garatzen hauen apurua niri prekupatzen zuztien gauzekin, eta baitxa behaketa puntu horretan ikusten hauenakin sortu izala produktu bat edo zerbitzu bat aldaketa bat itxeko. Orduan, proiektu asko ditu, gora bera asko baitxa, baina sortu nahuen 19 urtekin proiektu bat, Baxi izenekoa, Building Artistic Social Hope esaten dana inglesez, eta bertan ematen ditugu sormen eta mugimendu espazioak anistasun funtzionala daukaten gaztientzat. Proiektu hau apurra sortu zen behar bat detektak naholako, baitxa nire familiako historixakin eta zala anistazun funtzionala daukaten gaztiak oien anistasunagatik soziedaian ez daukatela espazio seguru batzuk divertitzeko eta baitxa ikasteko. Orduan, mugimendua sartu dugu ingrediente bezala eta horren arira sortzen ditugu espazioak gazte horiek ezagutzeko, alduntzeko eta baitxa disfrutatzeko eta ikusteko balio duten guztixa. Baina, egitxea da, nazela pertsonat oso mugimentua asko gustatzen jatena, usteotelako eta sinisteotelako mugimenduaren bitartez eta behaketaren bitartez aurkitzen dozula apurra nahi dozun bidia, eta zen nintzen 22 urtekin baitxa startup baten lanien, startup da enpresa txikitxo bat, eta bertan aukin hauen aukeria nire lidergotza bilezia horiek martxan jartzeko, eta egon nintzen erronka batean murgilduta, eta sortu nahuen talde bat, customer success taldi, eta bertan izan nintzen apurua lidergotza hori eraman zauna taldiena, eta baitxa hobetu nahuen salmenta prozesu guztia. Orduan ez dakit, nik beti gau destaka hau itxendot, netzat, 22 urtekin ematen dau ezin dozula lana zure pasioetan, eta baitxa, igual, lanpostu hon baten ez, eta nire lortu indo, geixen ikaskuntza askokin, lan askokin eta esfortzu askokin eta askotan ezetz asko entzun da, baina, baitxa kontatzen dute histori xau, uste dutelako 22 urtekin lortu duten helburu hori, netzat izan dela oso positiboa, eta baitxa manduztala indarra beste bide guztiak zabaltzeko. Baina, horren batera baitxa, nik kontatu nintzen nire baloretako bat zala askatasuna, eta ni behar nagoela egotia espazio baten azke sentitzen dintzala, eta horregatxik itxin hauen lanpostu hon hau, eta batzutan esaten hau nire buruai. Irene, 22 urtekin, lanpostu hon baten, irabazten dirua, taldeakin super gustora, zergatxik itxua zu, ez? Eta, zan apurat ezabelako alineautan ni behar nagoenakin, eta nire gorputzak eman zuztalako seinalia aldaketa behar nagoela. Eta apurrat prozesu gora beratxu horretan, apurra baitxan nire burua ezagutzen, nire aurkitzen eta nire nahiak zentzu ziren detektatzen, mugimendu horrekin, eta apurrat hori, reflexio puntu horrekin eta autokritikaekin, esan hau, nire formatzia coaching atalian eta inteligentzia emozionalean, ikustotelako etorkizun bat, baina baitxa ikustotelako nire burua bertan. Eta nahi dutelako probatzia. Zaskotan ezago, gaztia gare aldogu probau. Nahi duguna eta klaru dau, faia ingo dugula, bian. Esaten da moduan erdeaz, no pasa nada. Bidia badau, ez? Eta, horren arira, formakuntza horren arira, daukata aukeria ontsen, sartzeko unibertsitate barruan, coach moduan, hau da, irakasle moduan, eta nire helburuetakoa da hezkuntza eraldatzea, transformatzea, eta ikustia baitxa, pertsona bakoitzak daukan talentua nola dauen atera.
Eta hau da purran nire historia, labur bilduz, bide guztian baitxa egon die, buru eustiak, gatazkak, duda pilo bat, baina, nik animatzen dutu benetan ziniztera zuengan, gaztiak izan arren daukazula potentzial kristona, eta ustoz hasiela urte baten asko, refleksioaren bitartez zuen burua ezagutzeko, eta kontutan hartzeko, konpartitzen modu zuen buru euste horiek edo zure ideia, zuen ideia guztixia maite osun pertsonekin, baitxa alotzuela lagundu bide hori sortzera. Eta nik animatzen dutena da, hori zuen baloriak kontutan hartuta, amestera eta ametxo horiek baitxa egi bilakatzera posible darako. Eta ez baukezu ontsen bertan ametzik, bertatin kasu zuen buruari eta aurrera.